Zinemak errealitatea aldatzeko gaitasuna omen du, edo horixe da bentzat, zinemagile honek uste duena, eta horretan dabil buru belarri, ikusentzunezko lanak egiten Kurdistango errealitatea bere ikuspuntutik kontatzeko eta baita aldarazteko ere. Orain gure artean dugu. Lehenengo aldia da hona naturrena, baina urte askotan zehar izan dut hona etortzeko gogoa. Izan ere, gauza asko dakizkit Kurdistango jendeak eta Euskal Herritarrek historian zehar izan duten loturaren inguruan. Eta nik neuk ikusi nahi dut hori hemen. Hau izan da, hona etortzearen arrazoietako bat, baina noski beste batzuk ere baditut. Arrazoietako bat, garrantzitsuena niretzat, nire hurrengo lanaren gidoia prestatzen nabilela da. Neska baten istorioa kontatzen du. Neska inoiz ezagutu ez duen bere aitaren hilobiaren bila dabil. Bere aita aipatzekoa da gerrillari kurdua da. Istorio hau oso pertsonala da eta beraz, ez da batere erraza gidoia hau idaztea. Poligamiari buruzko dokumentala izan zen bere lehenengo filma, lan biografiko eta pertsonala gainera, bere izekoaren istorioa kontatzen baitzen bertan, gizon baten bigarren emazte izan zenaren istorioa hain zuzen ere. It was about my auntie and she married as a second wife in this polygamy. Dokumental horrek nire izekoaren istorioa kontatzen zuen. Hau, bigarren emazte gisa eskondu zen, izan ere poligamia oso ohikoa eta tradizionala da kurduen artean. Azken finean, lan horrek nire herria bera kritikatzen zuen, nire etxea, nire familia bera. Arazo asko ditugu nazio gisa, kultura, hizkuntza bera. Baina, horrez gain, arazoak ditugu gure baitan eta honi buruz ere hitz egin behar dugu. Kurdistango emakume jaio nintzen ni, Turkiako ekialdean, eta niretzat mirakulua bezala izan zen eskolara joateko aukera izatea, eta bertan idazten, grabatzen ikastea. Ametsa izan da niretzat, Kurdistango emakume gehienek ez dutelako olako ezer egiteko aukerarik. Beraz, nire betebeharra da istorio honen berri ematea, Kurdistanen gauzak alda daitezkela amesteko. About something change in Kurdish people. Apurka bidea eraikitzen badoaz ere, Kurdistanen emakumea izanik bidean oraindik ere traba asko agertzen direla onartzen du. In Kurdish area Kurdistanen benetan zaila da emakumea izatea. Badakit jende gehienaren babesa dugula eta asko direla Kurdistango emakumeek zuzenduriko lanak ikusi nahi dituztenak. Baina kontran, biztanleriaren beste zati bat, emakume batek olakorik egin behar ez lukela uste du, gure kultura galtzen ari dela, hau ez dela jatorrizkoa, azken finean emakumeak etxean egon behar duela. Baina badakit, denboraz dena aldatzen dela, denbora kontua besterik ez dela. everything change and just they need time. لاکا قربان Oztopoak asko badira ere, zinema bidean aurki daitezkeen zailtasunak gainditzeko tresna dela, edo behintzat izan beharko lukeela baieztatzen du. If the film is not changing anything, the film is silly
things. This is like DVD, and this is small things, and you should throw it. Actually, as in my mind, I'm always believing that cinema is. Pelikula bat ez badagai ezer aldatzeko, orduan pelikula horrek ez du ezertarako balio, ez du inolako baliorik. Nik beti pentsatu izan dut zinema oso garrantzitsua dela, gure bizitzan gauza asko aldatzeko baliabidea dela. Eta hau, nazio gisa garrantzitsuena da guretzat, ikusi nahi dugulako, kontatu nahi dugulako, erakutsi nahi dugulako gure mina, gure kultura, azken finean eskutuan dagoen historia osoa. Izan ere, Turkian ezin duzu kurduen errealitatea ikusi. Badakit, eta seguru nago gainera, munduan jende askok ez dakiela ez duela ezerrentzun kurduek bizi dutenaren inguruan. Eta horixe da nire funtzioa, nire bete beharra, zinema ez da nire helmuga, nire bidea baizik, nire baliabidea azken finean. Badakidalako, zinema zeure burua erakusteko modurik eraginkorrena dela, eta azken batean nire nazioaren berri eman nahi dut, besteek kurduen ahotsa entzun dezaten. My nation, I want to make here other people to hear Kurdish. Nik ez nekien zer egin, nire amamak esan zidan etxera joateko, baina nik pentsatu nuen, zer egingo dut baldin banoa? Ez noa. Gure zaharrek galdetuko lukete ea nora noan. Azken finean, jende guztiak dauka beste emazte bat, tradizioa da. Poligamiaren inguruko lana aitzindaria izan zen, baina orain, hurrengoaren gidoia idazten dabil, bere esanetan, aurrekoarekin lotura handia duena. This feature film is like a style. It will be between. Pelikula berri hau dokumental eta fikziozko generoen artean kokatuko litzateke, gure bizitza bezalakoa delako. Benetako istorioa da kontatzen dena, berriz ere errealitatea grabatzea bezalakoa izango litzateke. Dena da jatorrizko jendea, haien hizkuntza dena da erreala. Ez dute zer berririk eraikina izan. Antolatzen nago besterik ez, guztia errealitatea bezalakoa izango litzateke, eta zentzu horretan, dokumentalen alorrean dudan esperientziak proiektu berri honetan lagunduko dit. And my experiences in documentary will help me in this situation. Gainera, prestatzen ari den bigarren lan honekin lotura handia duen beste lan bat aurkitu hemen zuen Euskal Herrian bertan. I watched actually my connection with Basque country. Egia esan, Euskal Herriarekiko loturak hemengo dokumental batekiko sentitu nuen loturarekin du zerikusi zuzena. Itsasoaren alaba izeneko pelikulaz ari naiz. Film hau oso garrantzitsua da niretzat, horretan kontatzen dena eta nire istorioan kontatzen dena azken finean gauza bera delako. Bi bidai ezberdin dira, baina puntu berean gaude. Asko hunkitu ninduen pelikula horrek, neure burua beste leku batean ikustea bezala izan zenura, ispilu batean begiratzea bezala. Esan dezaket Euskal Herrian istorio bera ezagutu dudala sentimendu berdinak. Egia esan oso gutxi hitz egin da Mikeli buruz etxean. Orduan ez nuen imaginatzen, ezin nuen imaginatu. Ez dakit nola esan, ez dut ezagutu. Orduan ezin dut pentsatu, ez dakit, 14 urterekin edo 10 urterekin hiltzen bazaizu aita, badaukazu zerbait berarekin, konpartitu duzun zerbait. Eta orduan beranduago ere pentsa dezakezu, bizitza horrelako izango litzateke berarekin. Edo berak momentu hontan hau egingo luke. Baina ez da posible, ezin dut egin. Ez daukadalako minimorik. Ez daukat ezer. Sevdiğine öyle mi bakar? Bir demet beyaz karanfil ne işe yarar? Sevdiğine öyle mi bakar?